bueno nahikoa orain zuek jo, guk ez dugu barkatuko, bertsolariak daudela eta ez zarete libratuko. Pantzak ekarri ditugu, eta horrek ez digu ardura, hori bai hurrengo trago denak dira Frediren kontura. Nik ordainduko ditut guztiak, bai Fredi nina izajakin, potelanak aterako ditut arkaitzen diruarekin. Batean esaten gendut, gora eta militarra. Orain esan beharko da, gora gripea biharra. Ze gauza esaten dituen arkaitzek, kaputxa izateagatik, baina denek ezagutu zaituzte, zure kresla berdea.